Alemaniara goiaz gaurkoan, Bavaria aldera eta gure gaurko gonbidatua Inigo Agirre arrasatearra izango dugu. Esango nuke India. Ez da izatik, baina holan kuriosia sortzen duz, aspalditxik, eta bai. Esango nuzkizu, bapez, zena oso irizalia, baina aukeratu birbot, esango nuke holan Afrikako hiriren bat edo bestela Ego Ameriketan bebai, izenleik ez da Rio de Janeiro holan, favela kontuagatik eta hola, ez, bebai kuriosia aldetik. Barra ingozu, baina esango nuke latina. Latina batez be zan da oso etimologia salian zelako. Esperantua, ez da zetako balixo, orduan zetako ikasi ez. Berua beti, bai. Larri ez, baina purtsoa bai eta euskisa bai. Eurisa nikua azorra duko Euskal Herrixen eta hemen bai. Kaixo, Inigo? Kaixo? Zer moduz dana? Ondo, mendi dana ondo. Gabonak beha atejoka, ez dakit ja irisa beha hortan preparatzen da bien horretarako? Hasi da, apurka. Gabonetako azokak dira, ez da oso ezagunak Munich inguru horretan? Orokorrien bai, Munichen azoka pila bat da, Gabonetakoa leku pila baten, batez be, erdialdien, baina gero Bavarian eta orokorrien herri bakotxak dauko bere ferixatxua, Gabonetakoa. Eta, zelakoak izaten dira horko gabonak, ferixak, oroar? Bueno, hor azkenien saltzen da asko Glühwein deitzen da gauza bat, dala ardau berua, oso ona dauela, por cierto. Eta gero jana geixara bai, eta tipikoak izanen dira, txarreke batzuk jatia, agitzu currywurst eta saltxitxak, kurrixakin eta patatak eta agitzu dalako gauza tipiko alemanak, zerbezia bai, baina tipikuena esango neuke dela Glühwein, ardau berua. Egoten dira espektakuluak eta holako gauzak ez, baina bueno, batez beda apur bat janda eran. Eta zuk, bakotzu jurarik, fateko? Atenaz noixien ben, baina askotan lanetik urten eta relajetako, faten gara izeleke, Odeonsplatz edo Marienplatzen edo Münchner Freiheit eta leku asko daz. Eta normali faten gara batera edo bestera edo bai. Munich aipatu dugu, baina Munich ondoko horritxo baten bizizara zeu, ezta? Bizinaz gutxi gara 20 minutura ekialdien eta ez da herri bat bez, da holako ausotxo bat, da erdin inguruen da ausotxo bat, eta izenako Hofzingelding, baina ez dut hor ez da supermerka hori bez, kotxie behuzu danetarako eta holan, baina nik gustura bizinaz, eta ez dut 20 minutu die, lanera tortuko Munichera eta ez ondo. Igual emuten dutzu Munichek ez dakon lasaitasun hori edo? Hori da, nik ez naz oso irizalia, eta Munichen depora asko itxen dut, baina guztean jatea apur bat leku lasaixa hoetan bizitzia, ez da dizu, lanetik etorri hostien, eginik eta zoiez, edo pasi bat emuteko, edo Alatabe, ni bizinaz hortik aspalditxik, baina nire enpresia lehen eguelako onduen. Gero aldatu nintzen, eta Munichera etorten azan dena, baina erabaki nagoen, hor biziko naz, gustora nau, eta orain gozpenentzat hor nau. Dana ala, zure egunerokoa, eguneko handi bat Munichen ingo duzu? Bai, lanagatik, ze azkenien pasan dut aste erdixa, bizi erdixa baina gehiago pasan dut lanien, eta gero neskiabe Munichen bizi da, eta orduan itxen dut bizitza sozial dana Munichen bai. Eta hor inguruan, aprobetxaiten duzu zeuzetako? Niz dut bakarrik bizinaz hor eta ez da beze behitxeko. Nik usteak gator lasa ibiltzia. Alderadetik bestera, baina ez dut normalien, fatean zariniketan 10 kilometro edo gureana, eta lakuak eta bebada, ez da gure oso lasa ibili, inguru hori oso ondo dago. Biziklete guztadezkero be, inguru horrek oso politxa die, plasaixak eta bai. Hori ez dago beste ezer, baina oso ondo politxa da bai. Aipatu duzu lana, finantza arloan, ez da, diar duzu? Konta iguzu zertan? Enpresa startup aeroespazial baten dako nabil lanien, orduen enpresia oso gaztia da, eta nik izotena saiatu kalkuletan produktuan kostua. Eta gero aurrekontuak egin eta lan pila bat dago. Enpresa urte dauko, eta toketan ingeniero ekin da berba etxia, planifikatu kostuak eta
urrengo hilabetietarako, eta ze gurozu garatu, eta ze gurozu lortu, eta orduen dana da oso ingurune dinamikua da. Orduen, hortan nahi. Aurrez gaina, Estatu Batuetan be egon da. Gaur egun ja Alemanian nahiko egonkortuta, baina aurrez Estatu Batuetan be bizi izan dakoa zara. Bai, bizi izan zen Estatu Batuetan, inaben urte bete, New Hampshireen, New Hampshire da, Bostonetik ordu betera iparalderuntz, eta han egon nintzen, bai, finantza arruen lanien, esan da, analista finantzire moduen, 2018 fanitzen ara. Eta hori, fanintzen, aukera bat topo nauen, Madrilgo enpresa batekin dara fateko, hola esan da, beka batekin eta nahi nagoen urte bete, eta gero topo nauen, lusatzia eta saia izaten da, bizau kontua batik eta, orduen, gero zen, hemen guro gehatzia enpresa honetan, baina nora faneike. Madrilera, donesten duen batxa, eta neko aventura salian dazni, eta pentsan, Madrilera ez, beste edozen lekutara, eta topo nagoen Alemanian, eta etorri nintzen, 2019 eta ordutik hemen hau. Ja, egonkortuta, zauzula esan geke. Egonkortuta, bai, oso, bai. Alemana behia honezkero, erabat menderatuta. Enaz hain ondo moldatzen. Ulertzen dut, baina moldatu berba etxerakoen daulan larri, nahiko apurra lotzatuta nago, egon hartu gero, baina, ulertu gero eta gehiago, eta batez biharra dakotzen nien, ez? Biharra dakotzen nien, hor esfortzu ekstra bat inbiozu, baina, karo, inglesez lan itxen duzu nien, eta hori da nire kasua, ez? Bai, lehenengo enpresan, eta bai, oingo enpresan, inglesez itxen dute lan, eta gara, kosta bitxen dago. Baina, apurka banabil. Zer da Alemaniatik Euskal Herrira ekarriko zekena, Inigo? Horra eruingo neuke arkitekturia. Ze pila guztien jatenengo arkitekturia, hemengo etxiak eta oso koloretsua di. Batzutan ikusten duzu fatxada, La Roches edo Larus edo urdinez margotuta, ez? Eta bai, erlibiekin eta holan, ez? Asko guztien jatenengo orokorrien arkitekturia. Etxe normalenak, nahi berretan, palazioak eta loko gauzak, ez, arkitektura normal. Hori alde batetik, eta gero esango neuke bai, ez dakitxe, igual, espazio publikuekiko errespetua edo hemen jentia oso errespeta bitxina basko garbitxasuna, ez da inok ez da esede osten hemen, eta bai kultura hori erungo neuke bai. Eta alderantziz, hemendik horra? Hona ekarriko neuke janabisa, jaigirua, bizipoza apurtxo bat, zen jentia apurroak karratua, eta, eskertzen da Euskal Herriko bizipoza, ez? Eskertuko litzake apur bat. Nahiko gertu zauz etxetik, esan digun, ez dakit, ona etxera etorteko, arrasatera etorteko itxurarik bakotzun? Gero eta gutxia fatenaz, aurten San Juanetan egon nintzen hor, eta ez da. Baina bestela, fanzan urtien egon nintzen Laubider, baina bai, bi hiru Laubider fatenaz, orduan, datorren urtien igual geixo fangona, ez dakit. Bi ordu dara da bakarrik, Munitxete Bilbora. Eta gainera gotzu, ez dakit dien hiru edo begazkin egundero, orduen, bai, samurra da. Eta hemendik horra be fango zatzu bizitan? Batzuetan bai, baina aspalditik ez da inor etorri ona, baina, Oso ondo Inigo, bukatzen goiaz, ez dakit aurrera begira, ze ikusten duzun, ze aurre ikusten dakotzun? Ez dakit, ikusiko, azkenien, oin nago lanien startup baten, eta startupa fanleik egondo txarto. Orduen horren arabera, ez, ikusiko. Oraingo ez dago aldatzeko intentzio horik, baina izen leike etorkizun baten Euskal Herria fatia edo beste lekure matera, baina, zer da dut, hemen azkenien, nahiko egongo hortutan hau, lagunekin da hola, neskiakin, baina bate daki, ez etorkizunien ze pasako dan. Oso ondo Inigo, mila esker, danagatik, ondo segi. Zuri, eneko. Eskerrik asko da, esan da, entrevestiagatik. Besarkada bat, ondo segi. Agur, bai, agur.